A ber, Goreti, esan, nola zi behar naiz honekin? A ber, zuk imita lehenengo nahi, bale? Bale, nundik inbiarret, zabaletikan, hemen biriketatik o estarretikan, nundikan abestu biharret? Arnasa, biriketatik, bale? Biriketatik, bale. A ber, jarri bezkoak hemen. Bai. Mira, arnasa hartzeko, Hau bote berdezu. Jo, ni triparteatzen zera horreka eta zuri albotaka. Bueno, igual du, saiatu ingo gea, venga. A ber. Do, esan berde, torriz, o o do? Du, o. Du, o. Vale, berriro. Ez da gaizki, alda mejorau. Saiatuko gea... Igual behandu esnatu nahizelako gaur ez dakatola botza oso finguendikan. Igual hori da, Gabian beti hobeto pixkat ateatzen zait. gorputza esnatu inberrez. Bueno, launak, gaur zuekin, Goreti Eizagirre, abeslari lirikoa, eta beste abeslari bat, Joseba Argineno, abeslari patetikoa, esatez gau. Adi launak, eharra saioa datorreta. Bueno, launak, hemen gaude, Goreti eta bilok, abeslari lirikoa zea, sopranoa, baino hor era desberdinita saikatzen dira hotzak, ez da? Hoi da, gizonak eta emakumeak banatzeitugu, gehiemat fizikoagatik, ez da? Eta emakumetan daude sopranoa, dala aguduena, dianak, ez da? Sopranoa, mezzosoprano eta alto. Naiz eta alto deitu, badia, bajuenak emakumetan. Eta zu hiruretan ibiltzen zea, edo batek zailkatzen zea, o nola dijoa historia? Ni naiz soprano. Osa, baten zailkatzen zea, zure hotxan undan komodona, edo horren arabera. Zuk aukeratzezu, hor badau zuzendari bat ezatizuna nun indignoa ibili berzean? Ez, normalean kantuko irakaslea, baina zerbait zuk sentitzezuna da. Nik ezin dut alto bezala kantau. Nota horiek ez dazkat. Bueno, eta zuk alden zemuz moldatzezea? Regular, hori ez da nere fuertia, Joseba. Ni abeste biliko, ni abeste baino beto. Ez dakit ba. Bueno, gaur ringoetena da, asko ikasi Goretikin, ikasiko dugu asko, baino abesten ez detuzte, eta zukia ikasten dezun bintzat, hoi asko almondi hau egiten. Adi lagunak, saio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Goreti, esan duen bezala ingoitugu, oiazko bola batzuk. Eta hemen ingo deuna da masatxua. Hemen ingo deuna da bai. Baratzuria, piperberdia, tipulina, goxatu, olio pixkatekin, gero, aragila ikindaztuko deu, baino baita ere botako diou, hogi mamila esnetan jarritakoa eta arrautzatxo bat. Hori danan astuko deu, gatzan puntua jarriko deu, eta gero paseko deu, irinetikan, arrautzetikan, prejitu, eta ingo deu saltxa bat barazkina, bertan sartzeko gure aragi bola hauek. Ze ingo deu hemen? Ingo deuna da, bai tipulina, azenaiua, piperra, baratzuria, oso ondo garbitu, erregozi ondo, behin erregozita da honian, tomatian raiatuta botako deu bertara, hoi goxatzen utziko deu, eta goxatuta da honian, botako deu, ardo zurila pixkat. Ardo zurila murrizteanian, botako deu salda, hilarrak, eta horrutziko deu goxatzen. Gio zingo deu, aragi bolak behin prejituta donenean, behin sartu, plateraratu, eta abesten hasi. Zu ni jaten da zu abesten. Elkarrekin abestuko deu lagunak. Bueno, eta hau esan da lanian jarriko geha. Beitu, adibidez, ni jungo naiz, hau pixka goxatzen, da zuk adibidez, beitu, asan nahi hori inbertitu, xuritu, eta gio lauki txikitan, aldezun txikitena moztu, bale? Venga, zure kontu. Eta ingotena da nik emendikan, sartagi bat atera, barazki hori goxatzen juteko, beste sartagi bat barazki egiten juteko, eta baitare bihardet boltxo bat, hogi mami hori esnetan jartzeko. Bale, bagoaz. Bueno, Goreti, noiz hasi zinean zua abesten? Zagoen digo oso gaztetxo zea, eta ja hor zaude a tope, ez da? Bai, bueno. Zenbat urtetxokin hasi zinean abesten? Abesten hobi bezala hasi nintzen, 17 urtekin. 17 urtekin? Bai, lehenengo batxilergoa
Baina hor ja apuntatu zinean nun baiten ja ikastea juteko eta goxatzea juteko. Ni pentsatzen dut ja eskolan zu eta etxeko dutxan kantari biliko zinala, baina hortzak atea baino lehenu igual. Bueno, etxian bai, baina ni txikitan oso lotxatian itzan. Bai, Orduan, lagunak inoiz etzien entzun kantatzen. Ez? Ez, ke ba. Etxian kantatzen un pila bat, nire gurasuak hori bai ikusi zuela, baina bai txikitan hasi nitzala 8 urtekin pianoa jotzen. Ah, bale, ja musikan apuntatu zinen orduan. Bai, eta hor bai pianoa bai jotzen ula jendian aurrean. Ez dakit zeba, igual babestuta sentitzen itzalako pianoakin, o ez dakit. Ja, eta abestia orduan berandu etorri zan orduan. Bai. Noiz esan zenun, ja, salto batin berde eta apuntatuko naiz abestea. Zergatik goxatu ite zenun eta nahi zenun pixkate evoluzionatu, gehiago ikasi, o zeatik izan zen? Egia esan, etzan nire asuntua izan. Nire gurasok ikusi zuen gustatzen zitzaitela, etxean asko abesten nula, eta nesan zien, bira, aurkitu dugu irakasle bat oso ona, zebatzea apuntatzen udaran, hola, goxatzeko hobi bezala, ezta? Eta esan nuen, venga, bai, aurrea. Eta hori, apunta honitzan nire oaingo irakasleakin, betikoakin. Nun da hori, zautzan bertan? Ez. Zauztarra da, ni bezala, zauztarra naiz, bai. Hori da. No, nun apuntau zina, no ajunt zina. En Donostin, Bai, naroen ekotigi izen hau, nire irakasleak. bale. Eta beak, bueno, partikular ematitu. Ona. Perekin apuntatu nintzen da, esan lehenengo gauza izan zen. Zuri ze estilo gustatzere izu? Zena ezu kantao, eta ni 17 urtekin. Spice Girls, oso esan zen. Zanio, nik Miley Cyrus. Benetan? Miley Cyrus, bai. Ze ona. Pare intezun. Eta hoxe jarri zin, nik nahi nula jarri zin hasieran. Miley Cyrus. Goxatzeko eta txian bezala sentitzeko, ez da? Bai, baina gutxira esan zin, alnula horretaz bizi edo karrera batin. Eta pixkanaka sartzen juntzan lirikoa. Vale. A ber, hemen, ez deunantzako hainbeste ulertzen lirikoa, sopranoa, bestia, ze desberdintasun, ze da lirikoa zehazki? Lirikoa, bueno, teknikan dago diferentzia. Vale. Teknika lirikoan gehiago impostatzea esango nuke, bueno, hitz teknikoa dira, baina ulertzeko danon artean, modernua da teknika bat eta lirikoa beste teknika bat. Eta hor, dago diferentzia. Eta hori esan da, ze esan zenu, honen ikasketak ingoitut, ez da? Bai. Edo nola izan zen ibilbidea? Bai, esan zinean alnula hortaz bizi, eta esan zinean alnula konservatorioan sartu, esan zin seguridade batekin. Bai, Esan nula aurrea, eta alaxe esan zin sartu ingo nitzala, eta sartu initzan. Zenbat urtekin eta nun sartu zinen, nua juntzinen hori ikastea? Joseba, barkau, Hori bitu, organikoa sartuko ditugu, eta hori bitu, garrantzitsua izatera, hau, arriskutsua da, zehatikan, ez da gazta elebidadea. Orduan, aurrenengo mosketa iteko, erdian sartzen dugu, bihatza beti goian, tak. Ta ja hola dakaunean, bain, ja, zapalian, ja, erresago mosketa. Orduan, ja, hemen emate jozu beste, 2 o 3 pusketa horrela, eta ja, laukitxik jakiten aztezea, bale? Eskerrik asko. Bena, hoken dugu zemendikan. Bale. Bueno, eta hor geho konservatorioan sartzea, baina ez da erresa hori, ez da? Ez, azkenean zu pentsa irakasle bakoitza, eoteala ordu bete zurekin bakarrikan. Bai. Orduan, jendia, bueno, bastante dago nahi duna igual, baina, karo, limitagoa dira plazak. Orduan, oso ondo preparatu berdezu, bai, kantu aldetik, bueno, nire kasuan musikoak ere, bai, instrumentistak. Eta teoriko aldetik, bai, ze limpieza itegue teorikoan. Ja. Baina, bueno... Ja, osea, ikasten ez basea ona eta ez basea... Orduan ja, nun baitetik limpiak, inberdia, danak ezin dute sartu alde, ez da? Oida, eta nik bai uste, bai garrantzitsua dela, ze proba itezu eta kantatzezu irakaslean aurrean, no? Bai. Igual hiru irakasle baldin badaude, behaien aurren kantatzezu. Eta ere bai da, aber irakasleek gustatu josun zuk, pertsonalki. Zerbait da hori bai, zuk ze transmititze josun. Bete inberdiozu, ez da? Bai, langilea zean, bai. Bai, igual abestezu eta ondo abestezu, baina igual beste batik abestu ezain ondo, baina igual oli ipurdia gartze zaiga salian, orduan ja bete indiozu, ez da? Hori da. Eta zehazki ze proba pasatzen dira, zein dira inberdian probak? Igual teorian esan dezuna, ze teoria, ze galdetzea izue hor? Teorikoan, profesionaletan bentsat, izatea pixkat, ritmo aldetikan, ez da, ritmo, lektura primera bizta da, jartzi zuela partitura bat, ematei zuela nota, eta partitura kantatu berdezu, ez da? 10 minutu hori ematei izkizue, la nota bakarrik handakazu, nota dazkazu, eta zu katea berdezu
antonazioa, ritmoa eta hori dana adibidez. Hori, gero proba erritmikoa, eta batzutan egoteia, proba txiki batzuk, teorikoak, no? Galdera zehatzak. Eta dana musikan inguruan edo zer gauza aldeu? Dana musikan inguruan. Superiorren bai dala geoteorikokoa zaio. Zegea galdetzizue harmonia, partitura baten analizia, diktaketak. Bai, hori ja pixkat komplikabo da. Eta errez pasatzen un hori? Zeituan pasatzen un hori ere bai? Superiorrekoa ondo pasanun, baina oso ondo preparautan joalako ere bai. Asko preparau berri zanun. Eta orduan, Bilbon nintzen nun, aurrenengua, zenbat denboran zinan Bilbon ikasten? Bilbon egon nintzen profesionaletan, gradu profesionaletan dia 6 urte, baina ni 3 honitzen. Baina doble askarro juntzinalako, o egiten hori eta bukatzea juntzinalako? Ez, bigarren da 3. kursua bai nitula urte baten. Bai, hobe. Eta profesionalak berez balio izuna da superiorrea preparatzeko. Superiora da sean ekibalentia izango zana, universidadian ekibalentia. Eta adibidez, superiorra aldain hortikan pasagabe? Horrena hori berda? Bai, aldain pasagabe. Horre laguntza izu hori. Baina hori ezkin jago zontren eta jutezea. Da kamionean karneta atatzeko moiako txen eukitzea bezala, ez da? Oida, ja preparauta zuaz, bai. Baina nik ja ikusi nun, laugarren mailan nahi nula ja saltu eman. Orduan, preparatu nintzen da aurrean. Eta hau entzun da dakat, hemen beti formatzen jarraitu behar dela. Hau ja informatikoak bezala da, ez da? Osea, inoiz ez da bukatzen formatzen. Zukaldian bezala, beti ere, herrita berriak, osagai berriak, gauza berriak, eta ezin geldiu ikasten, ez da? Baina hori da, bizitza, no? Denbora guztian ikasten, bestela... Bestela aspertu itezea, ez da? Baita ere hori da, eta estanka itezea, eta... Una. Bai. Bueno, nola zoaz horrekin? Ondo, ez dakit, ondo indeten... Bota jartea ondi horta, oso ondo da, oso ondo. Bai. Bueno, eta hemen txeaigea, jarritugu gure barazkin martxan, dana ez, baina hila dena bai, geho jarraituko deu. Hemen, falta zaiten gauza bakarra batzuia da, eta bestian baiti pulina, batzuia, eta gainuntzeko gotako ditugu. Eta bitartean jungo gea, barin baserria, gaur gaina oiazkoak ingaude, eta bertara jungo gea, luma horri oiazkoak nola hasten dituten ikustea, eta ikastea. Oazen bertara. Kaixo Joseba, eguardion, Jacinto Lasartenaz, Errentzetikan, Barin Baserritikan, eta gaur ne lomagorrigileak ikusiko dituzute. Gurasok eta beti izan duzuten behiak, eta beti euki ditugu behiak. Eta geho behiak kintxula, hasi nintzen Euskaldunon egunkari banatzen bezala, eta horri nituen 10 urte. Itxez banatzen, utzinun 10 urte initunin, goizeko 3 jekitzere oso tristia zen. Gaineko lagun guztia parrandan, eta nahi bere zeunkarila banatzen. Eta geho soldata txikila zegoen, eta orduan, ikusi nun loma horrein zertzen, eta probitia pensatu nun, eta damazkila 24 urte hemen damazkigu, loma horrek garraitzen du. Ikasten ditugu egun batekin, txite jaio berrik. Nabiak oso importantia da 31 gradutan egotia, 35 baldin badare ez du importikan, porque beak berua berdute. Nabe bakotxen daude 1.300, dauzkit 3.700. Belardilla dauka 1.000 metro. Generalki denian ez dira ibiltze, baina neurriako ibertzien eta hori da. Goko momentu honetan dauzkate 7 aste pasiak. Eta generalki biltzen dira itegira amateko 11 aste eta erdi, 12 segun salmentak ere bai zenbaitan eta horren arabera. Lomagorriak dakan da berezia, pentso naturala jaten du, eta geho, ja 5 astetikan edo 4 astetikan ja ikusten duzuten bezala, kanpora ateten ditugu egunero goizian. Trampilak ereki eta geho iluna barrian eitxi. Beak edamate zereala, hartua eta dute horako pentso naturalekin nina. Eguraldi txarrekin egin dugu, trampila bat ereki, beti ere ikustatela edo nahi baldin maute atera, porque beak ja 8 egoten die kanpo ateratzen, eta behantzako ere ez da bate ona barrengo azkenen estresatu egiten die. Orduan, trampila bat ereki ezkio, nahi badut atera,
edo nahi baduta barruan egon, baina gutxitin ikustatela kanpun zer dagoen. Oiazu batez honen bere izan da janari naturala jatia eta kanpun ibiltzea eta koloria batez horrek egiten jo. Eta gero baita ere, koloria zehatzeko da beste oso importantia azpi honak eukitzia. Porque bestela horre ere askotan koloria igual galdu egiten du baita ere. Salmenta hori lumagorri behak egiten du. Arakinai, laborea hemen Oiartzunen bertan ere bai, eta geho baita Barcelona ere bai, eta geho ja hortikan distribuitzen da dena. Lumagorri azkenin da kooperatiba bat bezala, hogeita lau sozio ez dakit zer gan momentu antan, eta geho azkenin da zeo bat bezala, kooperatiba bat bezala. Bueno, izautu zuten Lumagorriak, eta hemen jarraituko dugu lanean, eta aio, Joseba! Aupa Jacinto, gora baserria, eta gora ire Lumagorriak, ze harra dan? Harra, holako jendia euki berdeu, bai, daniko liasko nahan analizateko. Mila esker, eta jarraitu horrela, eta hemen jarraituko dugu, xukaldian, igenero nahin. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen dakauna da, piperra eta tipulina goxatzen. Hau sartuko dugu alagian barruan. Nei gustatzen zait, hau pixka gorritzia, eta batzuia pixka berandu botatzia. Osea, batzuia erriten badakio, ja ez daka zapore hona, amargatu ditu. Eta orduan, bukaera botatzeo batzuia hilago eta matizkio, eta gero nastu ingo dugu. Bale, ni orduan batzuk hemen bi ale botako iskio, eta hor beste bi. Hemengo bi, ni txukunduko iskizut. Baina baita ere bota horrezu bertara piperra. Bale? Piperra zuritu, garbitu, laukitxotan inberdin, eta bertara bota. Bale? Bueno, eta hau esan da, ja lanian jarri geha, jarraitu berdun mingaina ematen, bale? Bai. Zu ere, irakaslia zea. Bai. Ezta? Bai. Nuen ematituzu klasek? Azkoitiko musika eskolan. Bale. Eta, guain zure ogibidea zela, abesten jutia, irakasle da ogibidea eta gero abestu iten dezu, o nola dijoa, zein da ozen horretika? Nire lehenengo plana kantutikan da, bale? Baina irakastiare asko gustatzen zait, asko. Eta zer ditezu irakasle lanak? Zaila dalako kantutikan bakarrikan bizitzia, gustatuko zaizun, edo gustatzen zaizure bai irakasle lanak itia? Gustatzen zait, irakasle bezala lan itia, baina nire ogibidea gustatuko zitzaiten kantutik izatea. Printzipioz, mintzat. Eta kantutikan, ze gauzait dituzun, nondik noa ibiltzen zea? Zein dia zure eginkizunak, o jute zea taldian, bakarka, nola kudeatzen dezu? Joseba, pixka desastrian ez, eta hau garbitu ingut, bale? Bitu, hau zen dituzu, pepita katea? Bai. Hau garbitu eta zeon kanpotikan, pepita katea horrela, bitu, golpetxo batzuk ematen baizkiozu, askatu iten dira normalian. Bale. Taka, hori den. Eskerrik asko. Ezin gabe. Baina okenduko izunik, hau betako deu, eta pepita gabe, ezin begoaz. Oso. Bale. Zeiten dezu adibes, bakarka, taldeka, ez dakit, kontatu pixka guri. Bakarka nire zeakin, pianistakin, ez da? Bai. Eta nire repertorioa pixkat lantzen. Hoxe. Zure repertorioan ez, baina zure abestik dazkazu? Ez. Zeitezu, beti beste abestik kantatizue, zer dira, bertxio egiten dira, o nola egiten da? Nola egiten dezu emanaldi bat, zure pianistakin jutu ezea? Bai. Zenbat irauteu, zenbat kantu kantatzen zuen, nola izatea historia? Ba, Joseba, egia esan da, oantxe hasi naiz. Ze, oain arte beti kantatu izan dut, zean konservatorioan izenian, ez da? Eta oantxe hasi naiz izaten. Ja, zure aldetikan jarri zea, oantxe bertan. Orduan, nire lehenengo kontzertua inun zarautzen. Bai. Eta gero beste eventu bat amestoien, baino oain arte, gehiago ez dut kontzertu batin neria. Ja. Baina bai gustatzen zaigula kontzertua bizatitan itia, ez da? Lehenengo zatia euskal kantak eta ze euskal herrian egon da, nire etxian, euskaraz kantatzia importantia da. Eta hori bada, eta gaina guria defendatzen deu. Hori da, eta nahi azkenean hainbeste apoiatu dit herriak eta lagunak eta danak, zase gutxio. Ze abesti entzun goitugu jute gainean, adibidez, amestoiek hortan, ze kantatu zenun? Ba, bira, amestoi zea bat izan zen, eventu bat izan zen. Sorpresa izan zen hori, Sorpresa erra izan zen. Eta lau kanta kantatu nitun,
eskatu zin, behin batian loiolan, eskatu zin espezialki. Gero nik sartu nion beste bat euskeraz, nire herriko neskatxa maite, eta gero ja bai, bi italiano, ezta? Omio babino karo eta Ave Maria. Vale. Bai, Eta, pixka. hoi da, italianua zerat izartzea olako abestitan hain beste. Zer, handitan dator, oinarria bertakoa da? Nik uste... Odoinuako eta italianuan azentu horrei ondo gute zaio opera. Egia, Bai, ez da broma. Bueno, zentrua musikana klasikoana dao Alemania, Frantzia eta Italian arte. Vale. Kompositoriak bai klasikoak horre ingurukoa dialako. Mozart nungo esan nahi, Mozart. Mozart austriarra esango nuke. Austriarra, vale. Bai. Baina, bueno, Europan barrukaldektik handatorrea alegia hau dana, ez da? Hoi da. Egia da gaur egun ja hemen inguruan geota gehiago dakala indarra. Bota honean, Esan piperrak. dienez. Bai, no? Vale. Bai. Eta adibidez, Mailis hori esan desuna leno, hori nungua da. Amerikarra. Baina Mailizia da modernokoa, Vale. Bai. Ados. Ta hori. Bueno, hor guain tipulina, vale? Berdina, baldakizu txipulina tondo barbitzen. Ez, beitu erraz, Beitu, txortena kendu, bueno, sustarra, txortena, erretik amoztu, hori beti garrantzitsua izatea, ez mozteko. Eta lehen dabiziko geruza kendu berri oso, vale? Eta gero ja hori dakazu, hola itezu, eta txikitzeko, vale? Venga, hor dazkazu, eta bestiakin berdinain, bai, hau bezalaxe. Bueno, eta gio bakit, jende berezi jakine abestu ezula, zenekin izan da hola egun bereziak eukituzunak, o gehien ondoen pasa ezuna, o zerbait inoiz etzaizula astuko. A ber, ondoen pasaetena oso klitxe entzungoa, baina konservatorioko lagunakin. Bai, duok eta hola ite genitunen, haiekin daskatu itzapen honenak azkenen lagunakia eta lagun arteko ze hortan, ondo. Baina zerbait hola esangarria edo, aldet esan, Montserrat Caballen pianistakin ikasietela. Osa, nire pianista izan zen Madrilen. Eta beregatik asko ikasiet. Baina asko ikasiet musikalki eta baita ere pertsonalki. Bai, azkenian jende hori profesionala da, inbeste urte dio joa, eta azkenian esatezuna, no? Baki profesionalki, baina gauza askore bai ikasten dira, ez da? Bai, eta preparatzeizu ere bai, karakter hori eukitzeko. Ze karakter euki behar da, ba? Bai. Genio pixkat euki behar da, horra gotza barrutik anateatzeko? Bai, eramoteizu pixkat. Xume ezin dagun horrez, da? Ez. Ni konsideratzen ez bastante humilan ez. Bai, tarea konbertzea, eta bularrak atera, eta venga gora, ez da? Bai, eta behai gustatzen zitzaion hori, amen inberren behai, esatiare bai, pertsona bezala. Ja. Ez, nik hola nahet. Nik ja, eta hola zure nortasun ateatzen zuzu guztua sentitzea, eta boinik eta bularrak eto atea eta gora gotortzea, ez da? Hoi da, bai. Ondo. Bueno, beste tipulinare bai. Hoi bota honea eta beste tipulinare bai. Zeo zebiltze zea zukaldean, zeo zeite alde zoitxian? Egia esan ez, oso utzita. Eta noiz ikasi zula bana ondo moitzen? Oantxe zurekin? Ez, Madriden egia da, superbibentzi pixkat euki behar nula. Baina gutxi, ez pentsa. Asko bilin ezen. Ondo, eta ze presa. Bueno, hemen ingoetena da bitu, hau ja, goxatuta dakau, baina olio hau, eta ja ondo tortzen asketa barruan, gio dana guzteu koipetxu, eta ingo diuna da, soberan dakan olioa atea. Eta Madriden zema denbora ontzinean bizitzen? Madriden 4 urte ibilintzan. Eta han pixukidiakin bizi zinean. Abeslarik ebai behaiek? Lehenengo urtean da bigarrenean pixukidiakin egon itzan. Eta etze honez da aberlaririk. Ez, Ez da bat. Osea, behaiek zian zure laguna, baina beste zerbait ikastea zijoaztenak. Hori da. Bueno, lehenengo pixuan bat nekan laguna, eta seginan. Eta bestiak antxe bertan ezagutu nitun. Eta, bueno, sorte honez, errazi honen genuen, baina bai, dakat lagun bat, Zaragozakoa zala, pixukidia baita ere, eta etorri zan zarautzeko kontzertura, eta esan zin, joe, botatzen zenitun bulla horiek, zozertako balio izan due. Bai. Eta hor jateko garaian eta elikadurak zer ikusia daka zure agotza ondo ibiltzeko? Hor azkenien beti kirolarik zoze jan berdue, bestiak ez dakize, ni pentsatzen zuegre bai,
Eukiko gula gure agotzian elikadura zer ikusik, ez da? Bai, era bat, Bueno, ni baki bintzat, ean da herritezunean parrandan, urrengo gunean agotza aldatu itea. Baina dana izotzana da, Joseba, bai, nahi izan die. vale. Osea, izotzi gabea, berdezu. Hoi da. Zardua, ordu, beti zardua. Hoi da. Ez, baina bai, arrazoi. Nei bakoitza mundu bada, ez da? Azkenian da, zure gorputza ezagutu berdezu. Baina nahi bai espezialki esniak laktosakin Ez dizu ondo iten. gaizki. Ondo eskurrituko dut ondo, Oso Vale, ondo. bota joten ez Hoi nia da. ondo, kendu dut aldeten dana, Gio, kristona besti jabota berdeuta. Ina izena, betu, ja, Duo esetuta ingo dao, baino, soberan dakan esnia kendu. Vale, bueno, horregotako gatza, piperra, xetutako eta goxatutako barazkik. Hemen askotan jendia izateu almondikak errepikatu iten duela. Ez duzu entzun, batutan almondiga jatituzu eta errepikatu itegu. Zeatikan, baratzu ja, goxatu berren, jendia iteu normalen pikatu eta honea gota gordinika. Eta batzu ja gordinikan, bakizu zekatzeu, etorri jaeka. Eta beti goxatu eta balin baka, asko xamurro gelditzea eta gero gaina ez du errepikatzen. Zate izuet, jendiak igual iten baitu etxean, bai aragi almondigak, bai arrainanak, bai oiaskuanak, asko gustatzen zaigu, egia esan batzuik gordinak bere xarma daka eta bere sustantzia eta bere pikante puntu hoi, baina gero errepikatu iten baizu asko, goxatu eta ja ez du errepikatuko. Bitu. Hori honea bota eta hori organikoa. Hemen esan deuna gatza piperra, piper pixkat, vale. Bueno, ze gehiago inpteazu, ahotzoi ondo mantendu, entrenatu, ez dakit, elikatu, ez dakit, ahotzoi eta gaino iristeko, ez dakit nola dituzun entrenamentuak eta historiak. Niretzat oso garrantzitsua da bat, oso ondo itialo. Vale. Betu jan, dalo, Hoi da. hoi betin behar da ondo. Ondo jan, kirol pixkatin, eta lasaion. Ja. Hoi da garrantzitsuena, bai. Bai, baina azkenian, bueno, hori daneako bizitzan, ez da? Danantzat, hoi da. Baina igual hiru horietatik batean boeko esatezu, hau zain duen behar, ni hontan ite pixka gaizkio, lota behan dut sartzen naiz, ez dakize. Ba... Geli gabean, hori ikasiet, bale? Izotzi gabe, hoi Izotzi da. gabe. Ez, baina bai, gustauko zitzaitela igual kirola pixkat gaixo itia. Bai, Bai. Eta azkenian kirolena zergatik, bai, bihotza, kardio pixka eta ondo balin bakazu, azkenian Hori hobeto da. aguantatzezu, ez da? Hori da, bai. Eta espezialki, bueno, nire kasuan behintzat nik igerik eta itet. Bai. Ze arnasketantzat oso kirolona da. Baina baitaren nahiko nuke hasi oain joga iten. Ze Madriden iten nun, eta horrek bai... Faltan botatzezu gain. Bai. Claro, lasaitu, barruaino ondo arnastu, Bai, ez da, arnasa. gorputza ondo bete. Hori da. Ondo. Bueno, ingo deuna da tomate horiek raiatuko iskia zure bai, bale? Bai. Hemen, behitu, emango izut moldetxo hau, adibidez. Hemen jarriko zu hau. Bale. Tipula ez dakau soberan, Bale, hau harrapatu eta horre gotako ditu, bale? Untxia guztua, garriko ja baino, untxientzako bat daude, mutxurra hauek. Bale. Garrita. Bale, hau honea gota. Eta hauek, inberdituzuna da behitu, Erdibitu. Horrelaxe. Hemen sartu. Eta honekin, hola, dana harrapatu, bale? Bale. Eta asalak ingelitzen zeinen, asala organikoa gota. Bale. Venga, oso ondo. Hemen falta zaitena da perexila gota. Eta martxan jarri. Gio gustatzen zaitena nire bai, aragi masa iten deunian, komenigarria izatea, ustia ostutzen. Zeratikan, inberria, epela egotea, eta xamurro egotea, eta gio ez da inerrexiten bolitak. Baina gotza balin badao, errexago egiten dira. Gogorra dago, ja esnia gogortu da, arrautza gogortu da, koipia gogortu dira, eta gero errexago egitea. Ingo duguna hemen, perexila gota, lau vuelta eman, eta osgailuan sartu. Gio, bolitak errexago egiteko. Horreti, egila alda abeslari lirikoen artean piki handiak zuela. Hor, ez dakit, sukaldari batzuk ezela, gozogile batzuk ez du, bere errezetan ez da errera guzti, baina beste batzuk, baina zuen artean ebak pike pixka bada, hola, ez da? Bai, egia esan, ez dakit zeba, ze nire ustez tontaki bada. Bakoitza beriaka eta beharenakin goxatu eta, no? Bai, baina ez dakit, dakau tendentzi bat elkarrekin konparatzeko, eta ez dakit zeba, ze nire iruditzen zait pertsonat danok, lehenengo ahots ezberdina dakaula, eta nik inoiz ez de kantatuko beste bate bezala, baina beste batek ni bezala arez. Eta batzuntzako zu izango zea Hori hobia da. eta besteantzako bestia, ez da? Hoi da. Eta gero, bueno, hori
Genialian, eta gero gizonezkoa guain eta, oie, bai, oie igual esan beste bularra pixka jaisteko, porque koreki etortzen dira igual ez da, Bueno, nik uste orde bai danetik egon guala, esagutza ditut gizon oso onak ere, Ja. Baina eskoakin kontauta, geno. Baina bai, pertsonan arabera izango. Nik uste azkenian hori gertatzean ian, karentzi bat erakusten naizeala. Ja. Bai. Bai, hori da, inbiriak azula, o zeuze falta zaizula, o zerbait iskutatu nahazula, o... Arrazoi guztia ezu, arrazoi guztia. Joseba, honekin zeingo, Hori, guain, garbitza gotako. Beste tomatero bai, bestia, Bitak ingotu, barkau. lasai. Bueno, eta hemen txe, goreti, bagoaz, Beitu, barazkitxok, ia goxatu ditugu, geho tomate bota, ardo zurila, beitu, ingotena da, ardo zurila gota tomatea niolenua. Bai, eta hau murrizten danean, tomatea bota, eta murrizten jarraituko dugu. Hemen, ja, geho, bolatxoak inbiar ditugu, irina arrotzi bota eta pregitu, eta bitarten jungo gea, Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana, eta ikusiko zuen, han beti elikadurakin gabiltza. Aber gaurkoan, zerak uste egun. Ongi etorri, Amaia Diaz de Monasterio gure naiz, dietista nutrizionista, eta gaur ikasiko adinekuendako elikadura plan bat osaketan. Plater osasuntsu bat, baina eurori egokitua. Etorri! Bueno, banik esango notzuen, plater osasuntsu hartu bihula kontutan, baina aldaketa batzuk bihar dau plater horrek. Ze aldaketa? Behar bereziak behar daue gure aitona amonak. Eta nik ikusten duten menuak askotan dira guztiz kontrakoak. Ze aldaketa fisiologiko egonda gorputzian. Falta dira pieza dentalak, mastikazioa kosta huiten da, listua gutxituin ja, gure urdaila garai horreitan, ero momentu horreitan, pikintxo bat geldu odoia, polikixo odoia, geixo kostaikixako digestinoa ikia, esteak polikitxo egiten dauen lana, fibra beharra dakoi, idorreria tendentzia bat dau, botikan arteko interazioak eta jana, orduan beharrak aldatu egiten dira. Plater osasuntsu horrek 3 osagai eukiko dau. Dauz, jan batzuk dianak semaforuak ero arkitektuak gure gorputzian, beste batzuk energia ero elektrindara ero gasolinia, eta beste batzuk eraikitzeko materiala. Barazkiak eta frutak izango dira protagonistak. Barazkiak 2 plater egunian eta 3 fruta pieza. Adinekoetan fango dira barazki kremak, barazki egosiak, beti patata purtxo batekin. Nik abaniko bat eraiko neben barazki koloretsuakin injako barazki kremak. Beti kolore berdineko puria ez da posible. Zekori emozionalki be atzea ikin dozku. Botikak, medikamentuak askotan gustua befan itxexate. Orduan, sartu bi gauza bisixak. Eta frutak alegin juko gara oso helduak izan deixela fruta hori, o bestela konpotan, sagar erre, egosiak, alternatiba desberdinak mastikaiteko samurrak dianak. Hidrato karbonuak, hau, galdera ikurrakin jarreku. Patati egongo da egunero, patata protektore gastrikoa dalako, eta gure urdaila dauelako prutxo bat motelduta. Eta garrantzia handia dako proteiniak. Proteiniak ikendozkuna da, eraiki ero mantendu etxe hori, gorputz hori. Proteina neku egon bida eron elikadura planeta. Proteina daku animali jatorrikuak, ero barazki jatorrikuak. Eina digestinoak zailak daku, orduan, fokua jarriku animali jatorrikotan arrautzia. Arrautzia, egune arrautza bajaleike, arrautzia oso interesante, barazki krema horretan geiketako, aragia daku, arraina daku. Edo bestela, lekaleak. Babak, lentejak, garbantzuak, aixe geixau eta digestino zailauak egongo dia. Orduan zerringu, barazki krema bezala, ero turmizeti pasauta, ero beraketa luziak inondoren gertatuko ditu lekale horrek. Lekaleak dira bigarren platera. Lekaleak joango dira kombinauta barazkiakin eta patata purtxo batekin, ero ogia purtxo batekin. Platera osatuta daku. Fruta eta barazkiak, egosiak o krema inja,
5 egunean, proteina bat aldatu ingu lekale jatorrikua, arrautzia, ero haragiak, ero arraina, eta laguntzaile moan patata egozia eta hogei pusketatxo bat. Zer falta esaku? Uraren garrantzia. Egunean, 6 basokara ur eratia komen isaku. Egarririk ez daku, nuntaku ur erateko aukeria sopak, infusinuak eta saldak. Eta horreki, eguneko platera osatu du. Orduan, bereziki, Aitona Monan platerian egongo dia arkitektuak, semaforuak eta proteinak. Eta kombinazio hau, fango da beti lagunduta, gasolina apurtxo batekin. Gutxi, patata, ogia apurtxo bat. Zuntza apurtxo bat bali badako hobeto. Zatei, zuntzak egin dozkuna da, idorreriaz babestu. Bueno, Joseba, ikusten duzu moguan, ekipazo bat egin du. Sukaldaritza, nutrizinua, baina hanbeste debeku alde batera itxiku, eta ze plazer geraketa esaku edade bat ezkero. Goxo jan, mimos, koloretzu, maitasunez, atentzino jarriku gure adinekuan elikaduran, eskertuko daue. Eskerrik asko. Hau, Pamaia, mila esker, eta egia zan, mordo ba gustatzen zure filosofia, porque neraitakin parekatuta zoaz. Pixka danetikan, asko batez, eta egia esan zegarrantzituan elikadura, zenbat gauza jan behar dian, teoria dakiu, baina kasu behar dio, eta daki nahi egia esan. Eskerrik asko, eta hurrengoan, zure ohalkuen zaiongo gea. Helduek eskertuko izue gaur esan dako guztia. Mila esker, eta gurian jarraituko dugu. Hemen txe, dakauna da, barazkik, ja. Bota dio, justo ardo zuri ja, murriztu da, eta erreportea ikusten egin janian ama jai, bota dio tomatiare bai, eta murriztu zaigu. Bertan inbiar deuna da guain. Hau jagola jateko eharra ongozan, baina botako jeulna da. Hilar batzuk, eta salda. Salda ez dio gehiagi botako, gio, lehortzen guten bada, pixka gehiago botatzen jungo gea, bale? Guain, oi asko salda gota, gaina nola oi asko arragi bolazkaun, ezin hobe. Jo, ez du gutzi nahi hau lehorra, Gutxi gora bera, bukaeran, honen antzeko gehatu beharko zon. Hola, gutxi gora bera. Eharra eta hor guain bolatxua bota, eta goxatzen jarriko bera. Bueno, eta goreti, udaberria, nola dator? Lanez gainezka, zehose lotuta gazu, edo lotzen naizea historik, edo nola dator? Klasek emango dituzu seguru, hor beti zaude, eta? Hori seguru. Eta kantuan dundik noe biliko zea. Bolatxoko, lana jarriko, hemen gozuna da bitu, goielaka hartu, eta ganak antzeko parezido biltzeko, goielaka batin, eta honea bota. Botatzen dituzunean, ja, lau, ez banaka hasi, lau botatzen dituzunean, gio ja, esku sartu, bolatxuain, eta honea bota, eta mendikan honea nik prezituko ditut, bale? Venga, jarriko izkizut lau, eta ja horrengo bolatxo egiten azteza, eta gero beste lau jarrio, bale? Venga, hor dazkazu, nik hemen, honei bi vuelta eman, eta konta honundik nire biliko zean, udaberri hontan. Joseba, egia esan, oantxe bertan ez dazkau kontzertuk, baino, desiatzen gaude, herri txikitan, elizetan, kantatzeko. Oantxe materiala preparatu dugu, ensaiatzen egon geha asko baita ere, eta... Osa, historia leku xumetan ibili, goxatzen, elizetan daola, Hori da. Elizetan beti entzutea ondo egia esan, ez da? Ni uste daudela prestatuta kantuak ondo entzuteko, ez da? Proiektzioa, sonoria, bai. Zosi izango, bai. Egia esan bitu, historiaz abokado zeagute ginean gu, eta gure zuzendaria, kistona gotzaka, eta beti sartze ginean eliza batea, eta beha, eta egia esan, kalianin, oanin, desberdin da. Hori dutxan bezala da. Dutxan bezala. Dutxan beti ondo kantatzea. Bai, no? Hala da. Bueno, eta, aibez, hoi da, aurten azteko, goxatzen, xume, baina, zuk eukiko zu lekun bat esatzen zuen, gustatuko izaten hemen abestia, o beste leku ontan, hor bakazuen leku batzukola, ez dakit, bereziak diana, ez da? Bai, bueno, ni Madriden ikasita, nahiko nuke Madrideko Teatro Realen kantao, hori... Bai, ilusio hondi egingo zin. Eta gero nola ez, Donostin, Kursalen. Bueno, eske hori ja... Etorrikoa seguru. Eta adibidez,
opera abestuko zenune bai? Gustatuko ez daizun opera bestia? Bai. Bai, Interpretazio bat pila bat gustatzen zait. Vale. Naiz eta hori, ni oso lotxatian itzan, nire Madrideko estenako irakasleak, bueno, ateazin, lotza eta danak endu zizkin. Danak endu zizkin, da intzin maitatzia interpretazioa. Bai. Eta orduan operako horrena dakar pixkate Bai, ezta? da azkenian teatro bat bezala, baina musikakin. Ja. Eta orduan epe luzea operan ikusiko zaitugu, bai, dakitena da, zuk jartzezuna lortu ingo zula. A ber, nik dan emangoet. Zutan emango zu. Bai. Ba, orduan lortuko zu, bai. Bai. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Hola, zauztarrei, holako hori, emateatik holako jendiakin. Piskat mantxo, ez? Oso ondo goaz. Mantxo eta ondo inbierdego. Azkar eta gaizki baino, mantxo eta ondo asko zobeto. Ikusiko zu, hau egin goitugu barrutikan xamurra laga, jarri, eta ikusiko igual, saltza azpin jarri eta almondiga gainen holaxe, eta listo. Beitu, hori da, itxura bat hartzen, ezin hobia. Ingoetena da, beitu, jarri hemen, platertxo bat, eta papeltxo bat jarriko du. Egitea esan horreti lasai, guen bota beste lago hola horrea, eta ingo deuna da, plateran atzeko hauek bukatu, gaur egun ikusi, eta aldi berien jungo gehiak joiten, danak ingo ditugu gero. Bueno, hemen txein behar deuna da, behitu, hauek bi hauek, huelta. Eta beste bilak, kanpoa. Vale, txura, ze boka ditu ino, gauza harra. Zaitu galtzeak almondik hauek egiten, Bai, behin hasita, vamos. Ba, hemen oi asko haragila erabilio, baina nahi zuena, txerrilana jarri. Txerrila eta okela txekorrana nahaztuta. O nahi bazue, o untxillana, o nahi bazue jarri bertan, lehatzana. Baleko ateako zaigu gauta. Bueno, hemen, kanpo atea. Plateran bilan nioa, bale, lau haiek bota honea. Tikitaka. Ondo. Bueno, eta klasek. Zurekin klasek hartzeko, nunen bat dituzu klasek zehazki? Askoiteko musika eskolan, Bizkargi izen hau. Bizkar, bale, eta zenbat ikasle ote zate hor? Zenbat ikaslei ematen diozu? Ba, klasiak banakakoa dira. Bai, Ordu erdi. Personalizatuak. Bai, Vale. azteko ordu erdi, nahikoa. Eta zer da, saia hau bati baino gehiago matia, ose? O ez hainbeste zentratzen pertsonan edo... Hori da, hasiera baten behintzat azteko, bai, berdezula... Partikularrak. Bai. Vale. Ze azkenean ahots. Ezberdina dira, tratamentu ezberdina berdua. Ja, eta igual, zen bate izioz esplikatzen da beste mareatzen. Karo, igual zu esaten aizeana batei, bestia entzako ez du balio edo, bai. Bueno, azkenen goi bota, eta esan dakoa ni platenan bilajungo naize bai, hemen saltxa erra da gaur barazkikin inda, eta zuk eskua garbitu nabazu bain. Eskua garbitu, eta hotza berotu. Entzun nahi zaitu guta hemen zea plateraratzeko garaian, a ber, zea beste diguzun. Hemen ingoitena da hoi huelta eman, bat, iru, eta guantxe bota eten nahi pixka berandu emango jot huelta. Vale. Eta, zea bestuko diguzu? Euskeraz kantatuko izuet. Bai. Gure basetxe izen hau. Gure basetxe. Bai. Eta kantu hau prepatu ezure bai Eliz eta jute zean nien da besteko, edo kantu berria da, edo zer? Bai, zarautzen kantatu nun. Bai. Eta da euskeraz sarreko kanta bat. Baina asko gustatzen zaigu ze euskeran da Euskal Herrian inguru handi joak. Nere ustez, bakoitza bere interpretazioengo, baina basetxe esate unian Euskal Herria eta zaida. Vale. Oso ondo, bitu honeguen hilarru zei badaka, eharra. Bitu gatza pixka batoko jo zehaztik hau bota. Bueno, nahez unian, hasi, eta ni bitarten hemen jarriko ditu platertxoa martxa. Vale, a ber gustatzen izan. Seguru bai, zure hotza oso ikiarria da, ikusiko zuen. Begira maite gure basetxe, uda berriko argitan, euskilak alaitzen daua zalez, zure begilak barruban, ereñoa daron etxipetik sartu
eusko dolitorren dena, Goretti, Eskerrik asko, eskerrik Joseba. asko zuri, jarraitu goxatzen, eta gu da noi goxatu arazten betu. Oio ipuria. Gora gutarra.